benetan oparia da katekista izatea. Egia da, denok gero eta egoera korapiltsuagoak gure katekesetan izan ditzakegula, baina bestetik erronka handia da. Fedearen argi aula, iluntasuna argi dezan. Dedikazio handia behar alda, begira. Katekista gara, bakoitza bere bokazio pertsonaletik. Amak, aitak, emakume sakratuak, apaitzak. 24 orduz, etxean gaudenean, kalean, hau da, bizitzan murgilduta gaudenean. Gure bizitzak jaunaren begiradarekin da kontua. Gure bizitzako alderdi desberdinetan, gure jarrerak elkarren artetan lotuta daude. Osotasun baten zati dira, jainkoarekiko batasunak finkatuta. Gure estilo propio da, gure izateko modua. Bakoitza bere gaitasunekin, bizi esperientziarekin. Harengandik abiatzen gea, hartaz jazten gara, eta hemendik ulertzen dugu gure haur eta gurasoekin fedea partekatzea. Hau da, puntu nagusia. Zein da nire katekista izateko modua? Iritsi, nire denboa eman eta aldegin? Egon naizen aurrearekin nire otoitza ematen alditut? Nire katekiste kidenganeko maitasuna sakuna sentitzen aldut? Kristau izateko modu hau, azken batean progresiboa da. Erromazak gara. Helmuga bilatzen. Eta horrela pixkanaka gure bizitzako alderdi guztiak jainkoarengan txertzatzen ari gara. Hori dela eta ez da beharrezko katekisto perfektua izatea, oratorio bat egiteko. Jainkoa ezagutu eta maitatzeko. Gogo sakona izatea, besterik ez da behar. Eta gure ahuleziak atzeko postua hartuko du. Katekista izateak haurraren templo sakratuan sartzea esan nahi du. Metodonek bokaziozko katekistak, gurasoak, irakasleak behar ditu. Gure kasuan, gure taldean, guztiok oso ezberdina gara, bakoitza bere indargune eta ahultasunarekin. Baina guztiok Kristok batuta. Nolakoa da metodo hau? Oso metodo erresa da. Katekistaren prestaketa, Bibliako pasarte bat irakurtzean, meditatzen, barreratzen datzana. Katekisten erreferente garrantzitsurik ba aldugu? Lehenengo katekista zein izan da? Maria, katekista handia da. Beregana begiratzen dugu. Danok behar dugu jendea begiratzeko miretsi unkintzen gaituztenak, ilusioak piztu gaituztenak. Ta ikus dezagun, emakume gazte ona, sakona, bere Jesus txikia alik eta ondoen ezin nahi duena, Joserekin batera. Zalantzak ditu, baina uste du jaunak lagunduko diola zer egin preziatu horretan. Bai, jainkoaren semea, familia normal batean jaiotzea nahi zuen. Eta horrek konfiantza handia eman diezaguke. Nazareteko familia, pozak, kezkak eta beste edozein familia bezalako lanak dituen familia da. Baina bada zerbait berezirik. Familia honek jainkoaren semea hezten du. Eta horregatik, jainkoak berak modu berezi batez hitz egiten digu haien bidez. Gure begirada osoa haiengan jar dezakegu. Maria gure fedearen irakaslea da. Eta aldi berean dizipula, bere semeari jarraitzen dio. Eta misiolaria,
munduari ezagutarazten dio. Berak entzuteko eta bereizteko jarrera erakusten digu. Hartu, hezi eta otoitz egiten du. Frantzisko aita santuak esatuen duen bezala, katekista izatea bokazioa da. Hitzez, bizitzaz eta testigantzaz gidatzen da Jesusengana.